Jaunona mundua salbatzera, etorri gugana zerutik. Jaunona mundua salbatzera, etorri gugana zerutik. Munduan ez da maitetasunik, ez da pakerik, ez behar ta ezin bizi besterik, zugana gatoz begira gugatik. Jaunona mundua salbatzera, etorri gugana zerutik. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. eta zure espirituarekin. Zenide maiteok, gaurko eukaristia, Jokin Lizasoren alde ospatuko dugu bere urtebetetze egunean. Bere laguntza eta eta otoitza eskatzen diogu, eta eskatzen diogu Jainko aitari eskatu desaio lagutako bakoitzari behar ditugun graziak eman alizateko. Presta ezagun geure bihotza, geure anima eukaristionetan parte hartu alizeteko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula Jainko guzti zahaltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Jainko gure jauna, presta ezazu geure bihotza zeure graziaz. Kristo zeure semea etortzean betiko biziaren mailan estu hartzeko eta zeruko janarian parte izateko gai aurki gaitzan. Beraz zerbitzari dugula. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean Jainko eta Errege bizibeizera, gizaldi eta gizaldietan. Isaias profetaren liburutik. Egun hartan jaiotordua emango die jaun alguztidunak mendi honetan herri guztiei, jaki guri eta edari bikainekin. Haragi mamitsu eta ardo zahar finekin. Mendi honetan kenduko du, herri guztien gainean edatua dagoen estalkia, nazio guztiak estaltzen dituen oihala. Betiko ondatuko du heriotza, xukatuko ditu Jainko jaunak aurpegi guztietako negarmalkoak, eta lur osotik aldenduko du bere herriaren lotxakizuna. Jaunak hitz egin baitu. Eta egun hartan esango da, ara gure Jainkoa, itxaro genuen salbotuko gintuela, jauna da, harengan genuen itxaropena. Poztu gaitezen eta alaitu, salbatu gaituelako, jaunaren eskua mendi honetan kokatuko da. Jaunak esana. Jaunaren etxean biziko naiz, jaunaren etxean naiz biziko luzaroen luzaro. Jaunaren etxean naiz biziko luzaroen luzaro. Jauna dut hartzain, ez naiz ezeren beharrean. Larregurietan etzanarazten hau, urbazter lasaira eramaten eta indarrak dizkit berritzen. Bide segurutik narama, bere izenari ohore eginez. Jaunaren etxean naiz biziko luzaroen luzaro. Ibar beltz ilunetan banabil ere, ez naiz gaitzaren beldur, zu nerekin bai zaude,
zure hartzaimakileak lasaitzen nau. Jaunaren etxea naiz biziko luzaroen luzaro. Maia atontzen didazu etxaien begibistan, olioz gantzutzen didazu burua, gainezka dut edontzia. Jaunaren etxea naiz biziko luzaroen luzaro. Zoriona eta maitasuna ditut lagun, bizitzako egun guztietan, eta jaunaren etxean biziko naiz, amaigabeko egunetan. Jaunaren etxean naiz biziko luzaroen luzaro. Aleluia, aleluia. Begira, badator jauna bere herria salbatzera, zorionekoak ari bidera ateratzeko gertu direnak. Aleluia, aleluia. Jauna zuekin, Jesukristoren Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Galileako itsas bazterrera joan zen Jesus, mendira igo eta han eseri zen. Jende asko hurbildu zitzaion, erren, itxu, bezamotz, mutu eta bestelako gaixo asko eramanez. Oinetan jartzen zizkioten eta hark sendatu egiten zituen. Jendea harrituta gelditu zen ikusten zuenaz. Mutuak hizketan, bezamotzak sendatuta, errenak ibiltzen eta itxuak ikusten. Eta Israelen jainkoak goresten hasi ziren. Jesusek ikaslei dei egin eta esan zien, erruki dut jende hau. Badarama 3 egun nirekin, eta ez du jatekorik. Ez ditut baraurik bidali nahi, bidean akitu ez daitezen. Ikasleak esan zioten, nondik ateraguk basamortu honetan horren beste jende azetzeko lan ogi. Jesusek esan zien, zenbat ogi dituzue. Haiek erantzun 7, eta arraitxo bakar batzuk. Lurrean esertzeko agindu zion jendeari. Gero, hartu zituen 7 ogiak eta arrainak eta ezkerrotoitza egin ondoren, zatitu eta ikaslei eman zizkien, eta ikasleek jendeari. Denek jantzuten aze arte. Eta gelditutako hondakinekin 7 zazki bete bildu zituzten. Jaunak, esana? Eskerrak zuri jauna. Gaurko evangelioa oso ederra da, oso ederra. Eta ikutu politak ditu, bai? Nik batetan zentratuko naiz gaurko egun honetan. Jesus ikusten ditu 2 egun Damaskitela jendea berarekin, eta ez ditu nahi bidali tripan ezer ez dutela, bai? Eta ukitu iten dio egoera horrek. Eta ikasleak deitu eta esaten die eman zuek jateko. Eta ikasleak, ez daukagu ezer, ogi bat eta arraitxo batzuk besterik ez. Orduan, Jesusek hartu berak arrainak eta ogiak biltzen ditu, mirari bat sortzen du eta denei banatzeko ematen die. Bai? Eta hemen gelditzen naiz.
Ezkerrotoitza egin ondoren, zatitu, ikasleei eman zizkien eta ikasleek jendeari. Garai hartako ikasleak dira Jesusi jarraitzen zioten pertsona hoiek apostoluak. Erreza izango litzeke Jesus ogia hoiek hartzea eta pertsonei banatzea, baino etza nola izan. Berak miraria egin, jarraitzaile hoiei deitu, jarraitzaile hoiei ogia eta arraiak eman eta beraiek banatu zituzten. Honek adierazten digu Elizaren organigrama edo jerarkia. Askotan jerarkia hitza atzera ematen digu. Porque ikusten dugu zerbait hotza, zerbait distantea, burokratikoa, botere handikoa. Baina behin da berriz, Jesusen evangelioa irakurtzen baldin badugu, Jesusen organigrama hauxe da. Ez du inoiz alde batera uzten bere apostoluak, bere jarraitzaileak, bere ikasleak. Eta hoiekin egin nahi du edo elkarbanatu nahi du bere mirariak. Ez bakarrik hoiekin, ez? Hoien bitartez mundu guztiari. Eta hor ikusten dugu Jesus gurekin ere balio hartzen digula. Zan nahi dut, gu ere Jesusen eskuak, gu ere Jesusen hankak, gu ere Jesusen ahoa gara. Eta askotan, hitz egin eta zerbait egiten degunean, ez dugu guk hitz egiten baizik eta gure jangoikoa hitz egiten du gugatik. Evangelioan esaten du, ezta? Ahaztu zaitez zer esan behar duzunaz. Espiritu Santuak hitz egingo du zure ordez. Eta hau ederra da, ez? Ez gaude bakarrik. Orain, hemendik aste batzuta, Jainko Jesus haurtxo txiki baten jaioko zaigu, eta hori maitatzea oso erreza da. Baina gurutzean hiltzen dan Jesus, 33 urtekin gutxi gora bera, ere jainko berbera da. Eta horrek zauriak ditu, horrek bizi bat darama, eta askotan egiten zaigu Jesus hori pixkat hotza, ez? Ez dugulako ulertzen bere egitekoa, ez? Ez dugu ezer ulertu behar askotan, Maria bezala, gauzdanak bihotzean eramate zituen, eta hori da. Maria zer pentsatuko ote zuen bere semea, 33 urtekin gazte gurutze baten jarrita ikusi zuenin. Zenolako pentsamentuak, zenolako barruko giroa sortuko zitzaion, ez? Baina fedea zuen, fedea handia zuen, naiz eta berak ez ulertu, jangoikoaren planean zegoen. Jauna, zuk ni baino gehiago dakizu, eta hala izan dadila. Jesús pues toma a sus seguidores y los hace partícipes de ese milagro de los panes y los peces que hace, ¿no? Y no quiere dejarlos aparte porque así quiere llevar a cabo su misión, la misión de la Iglesia,
desde una organización jerárquica, desde una organización estipulada por él mismo, ¿no? Sabiendo lo que luego iba a acontecer cuando llamase a Pedro. Y muchas veces queremos mucho a Jesús o intentamos quererle, pero no queremos lo que él quería hacer, ¿no? ¿Cuántas veces pensamos, hoy yo a Jesús lo quiero con locura, pero la Iglesia, madre? Pues querer a Jesús y no querer a su Iglesia es querer una parte y despreciar la otra. ¿Quién puede querer una parte de los 5 euros y la otra parte no? No se puede, es indivisible. Porque Jesús siempre está en su Iglesia y siempre nos va a salvar desde la Iglesia. ¿Sí? Entonces, no puede haber una creencia en Jesús que esté fuera de la Iglesia. Nunca. ¿Sí? ¿Por qué? Porque Jesucristo, la Iglesia, es el cuerpo de Cristo. La cabeza es Él. La Iglesia es su cuerpo. Nos guste o no nos guste, lo veamos o no lo veamos, su cuerpo lo dirige Él. Y con su cuerpo lleva la salvación a toda la humanidad. Con su cuerpo, desde su cuerpo y para su cuerpo. Y eso es muy importante, ¿eh? Porque si decimos sí, Cristo sí, la Iglesia no, podemos llegar a afirmar una herejía muy grande que decir todas las iglesias te llevan a Dios, o todos los dioses de todas las iglesias son lo mismo. Y patinamos mucho, ¿eh? Patinamos mucho. Pues que en ese patinaje artístico que parece muchas veces, no nos vayamos a resbalar y nos peguemos un golpe que nos deje incapacitados, ¿no? Vayamos a lo seguro. Si tenemos que ir por la barandilla, vayamos por la barandilla, que es mejor ir poco a poco y cada uno a su ritmo que ir al centro de la pista y pegarnos un trompezón porque no sabemos ni cómo funciona el asunto, ¿no? Pues hoy le pedimos al Señor eso, que nos dé sabiduría de cada día conocer más a su Iglesia, de la cual nosotros formamos parte. Salbamen betearen irudi den otordua herri guztientzat prestatzen duen jainkoari, egin dezaizkiogun eskariak Jesusen izenean. Kristau elkartea egiten dugun bataiatuok behartsuen alde jarriz eta gozetuei jaten emanez, zaila gaitezela jangoikoaren salbamenaren aurrera eramaten. Ezka dezaiegun jaunari. Gaur egun, erren, itxu nahi zelbarri direnek eta gozeak daudenek, Kristauen laguntzak hartzeak suma dezatela jangoikoaren erreinuak dakarren posa. Ezka dezaiegun jaunari. Jesusen hartzain eginkizun agerian jarri eta betetzea da apaizen lana nagusia elkartean. Ez dakizkigula falta zerbitzu hori beteko duten bokaziodunak. Ezka dezaiegun jaunari. Eukaristia ospatzen ari garenok, jaunaren otordua parte hartzean, sendo dezagula betiko otordua parte hartzeko itxaropena. Ezka dezaiegun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Benedicta
Goikoa, zure eskuzabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau, lurra indarrak eta gizakere lanak sortua, hau xengo zaigu betiko zorinaren ogi. Bedeinkatua zu jauna zeru lurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau, matxo indarrak eta gizakere lanak sortua, hau xengo zaigu betiko zorinaren edari. Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Atsegin bekizkizu jauna, geure buruaren eskaintza adirazten duen opari hau, eta bete ezazu gugan sakramentu honen bidez, zeure salbamena. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guk zuri eskerrak matea jauna eta guztizantu jainko algustidun beti erekorri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera baina palik etorri zen gizon egina, beti daniko zeura asmoa betetzera, eta guri zerurako bidea zabaltzera. Berriz etorriko da aintzaz beterik, orduan guri bete-betean ematera, orain fedez itxaroten dugun zaria. Horregatik eingeru eta goia eingeruekin, ahalmena, nagusitza eta zeruko talde guztiarekin zeure intzari goratzarre hau, beti eta beti abesten diogu. Santu, santu, santua, diren guztien jaiko jauna, zero lurrak beterik dauzkan, zure biziak, osana zeru goietan, bedeinkadua, jaunaren izenean datorrena, ostana zeru goietan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren itorri, egitzazu bada santo gardauek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak manez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oreigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zerala jauna, zuberriz etorri arte, hau dugu hau berriona. Horregatik jauna, zure semiaren eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta balke eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur oroitzen dugun, Jokin Lizaso, apaisa.
eta geure familietan hildako zenide guztiek. Arritzazu zeura aurpegeren argitan. Errukizakizki guarrengu guztiok betiko bizia eritxe ezagun Jangoikoaren ama Maria Virginia doatxuarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gortzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa ital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia gizalde eta gizalde guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana. Santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure reinua. Egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Ema iguzu gaur egun ontako gia. Barkatu gure zorrak. Guk ere gure zordunei barkatzen diegun eskero, ez gaitzazu utziten taldean erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Amen. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik. Emaguzu pakea gurogunotan zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorienaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorreko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet neure pakea ematen. Begira zure Lizaren sinismenari, eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Lizari pakea, eman batasuna, errak bizi behizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue alkarri pakea. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun duzu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Honemen, jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontxua jaunaren maira deituak. Ezazuz bat, eta zendatu naiz. Jesus maite, maite, maite.
Egin dezagun otoitz. Jauna, zure errukiari deika gaude. Hartu dugun sakramentu honek, sendagaitzala geure jokaera txarretatik, eta datozkigun ego berri jaietarako prestatu, Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta bedeinka zaitzatela jangoiko alguztedunak, aitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak. Zoazte, jaunaren pakean. Batek Mariari, dio graziaz betea, jangoikoaren semeari, demango diozu sortzea. Goizarratxeta eguerditan, amagorezten zaitugu, hain gero haren hitzak berak, guk ere zaten ditugu. Ezkerrik asko etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte eta jaune lagun etzi elkarrek usten dugu arratzalde eta gabon bat izan dezazuela.